Kontatu Leire, zer da hau? Etxeak eta gizon bat. Ah, perfecto. Eta zer pieza erabile dituzu? Laukiak, triangeluak eta borobilak. Bale. Triangeluak eta laukiak dira tamaina berdinekoak? Ez. Ez. Hartuz joan, zeintzuk dira desberdinak. Adibidez, ze lauki dira desberdinak? Ze bi lauki? Bale. Baloria eta hau da... Fina. Fina. Aha. Eta ereda desberdina zer? Kolorea. Bale, bale. Eta hori gertatzen da beste pieza batzuekin? Adibidez, hartzen baduzu zukordeko zun triangelu danak berdinak dira? Ez. Ez. Zeintzuk dira desberdinak? Lagunduzuk nahi baduzu Joritz? Hau dira hundia eta hau dira mea. Mea eta potoloa? Eta borobilak? Txikiak eta hundiak. Txikiak eta handiak dituzu, ezta? Bale. Eta ere? Gorria eta urdinak. Bale. Eta? Dekozu handia eta txikiak. Bai. Eta txikiak zer dira? Bat da mea eta bestea potoloa, Lodia. ez? Lodia, hori da. Aber Joritz, zer egin duzu hor? Una ruleta de la muerte. Jesus muti. Jarri dutzazu motorra eta muñekua eta dana? Bai. Ez. Mejor dicho, un templo. Bale. Eta ze pieza erabili dituzu? Garratuak. Laukiak. Borobila. Eta triangeluak. Bale, bale. Eta danak dira berdinak? Ez. Bale. Zertan dira desberdinak? Koloreak eta fina eta... Eta potoloa? Eta ezer gehiago? Eta... Adibidez. Hau. Eta hau? Txikia eta hundia. Txikia eta handia. Desberdintzen dira, ezta? Oso ondo. Zan agur Leire.